Guzti hau hasi zen, egun batean periodikoa irakurtzenean ari nintzela, batean topatu nuen berri bat, nun jartzen zuen Bidasoa ibaian pertsona bat itota hiltzela. Thrillerraren historia dago alde batetik, baina nik uste dut mezua eta trasfondoa dela mugek daukaten zentzugabekeria, milaka pertsonek egunero bizitzen duten errealitate gordina zein den. Eta dokumentatzen jarraitu nuen, eta egia esan nahiko gogorra izan zen dokumentazio prozesua, urte hortan 8 pertsona hil zirelako Bidasoako muga zeharkatzen. Egunero gertatzen dela hau, hemen, Euskal Herrian eta leku guztietan, jendeak iparraldera joan nahi duela, jendeak Europara joan nahi duela, jendeak Estatu Batuetara joan nahi duela, eta horrekin konbibitzen dugula nolabait albisteetan eta errealitate urrun bat balitz bezala, baina hemen bertan gertatzen zaigula, Irunen. Je m'appelle Mikel. Irunen konturatu ginenean bazegoela pertsona multzo bat ezin zuena muga pasatu, horra hasi zen sortzen gizarte mugimendu bat edo, gero izango zena Irungo Harrera Sarea, pertsona guzti hauei kaso egin eta pixkat bidea errazteko. Eta ni hasi nintzena da, nire kuriosidade edo jakiteko gogortatik argazkiak egiten egoerari, asko egin dut lana beraiekin, Harrera Sarearekin paraleloan lan egitea, edo beraien konfiantzakin lan egiteak, egin dit, beste pertsona guzti hauekin ere nolabait erraztasunez lan egiteko aukera ematea. Oso importanteak iruditzen zitzaigun historia hori gaur egun kontatzea, nahiz eta txinisteko oso zaila den, badago jendea ezin duena Europa barruan mugitu, eta Europa barruan oraindik mugak daudela denuntziatu nahi genuen. Arazoak mila daude eta askotan ez dugu beraietan parte hartzen, baina batzutan zinemak emozionalki unkitu gaitzake eta interes bat sortu dezake gai baten inguruan. Eta nik uste zinea bera egitea ere bada mundua eraldatzeko modu bat. Eta hori da guk aktiboki daukagun gaitasuna. Hasieratik pentsatu genuen oso interesgarria zela pelikulan ukitzea esperientzia duen aktoreak eta bere lehenengo pelikula izango zuten aktoreak. Nire lehenengo pelikula izan da, nolabaiteko lasaitasuna ematen zidalako esperientzia duen aktoreak edukitzea, Josean Bengoetxea, Itziar Ituño, Jon Azpiur edo Jon Olivares bezala, baina bestalde ere nahi genuen nolabaiteko freskotasuna eta naturaltasuna eduki, horrela aurkitu genituen Sanbu Diaby eta Ibrahim Akone. Pelikulan 3 protagonista daude, baina egia da protagonista nagusia emakume bat dela, Laida da. Azkenean emakumearen psikologia interesatzen zitzaigulako trama hau osatzeko. Vous êtes espagnol? Je suis né à Héron. Nire pertsoneak Sanbu izena, ere bizitza pertsonaretik jaso diteu esperientzi batzuk, adibidez errukbila, identitate krisia. Sanbu eta Laida aspalditik ezagutzen dira, eskolan elkarrekin ibiliak dira, eta urtetxo batzuk daramatzate elkarrekin bizi dira, elkarrekin egiten dute lana. Laidaren familiako, beraitaren enpresa eta tailerra heredatu dute. Lana bat egiten du eta hori egun baten ikusteu ez behar bat, ez behar bat. Eta nire pertsonaia jokatzen modu batea, non Laidak ez duen bat espero. Eta arazoa gatazka hortik aurre hasten da. Estripo hori ikusita gero, Laidak niri errua bezala botatzen ditela salto eziteatikan. Beltz bat egon da arriskuan eta ni beltzan izenez lagundu beharko niokela. Kulpabilitate hori nahi adidez kargatzen jute zaiz, azkenan gure erlazioa ere bai, dijoa erortzen, puskatzen, ez? Zinguet, nire moldatu beharko izu. Ibaia beste pertsonai bat gehiago da. Gauza asko irudikatzen ditu pelikula honetan. Izan daiteke bai Sanbu eta bai Laidaren arteko harreman hori eta haustura hori,
muga hori, Nasimek duen errealitatea eta Laidak duen errealitatea, ez dakit, iruditzen zait simbolikoki baina oso potentea dela, ez? Kaixo. Espaldiko. Zenbat denbora? Tania, militantea da, soziala, guztiz murgilduta dago arazo honetan, eta aparte irakasle, institutoko irakaslea da, beraz harremana dauka bai Laidarekin, bai Zanburekin euren irakaslea izan delako. Ara, Moskutarra. Elkar ezagutzen duzu? Bilaketa honetan Mikelekin jotzen dute, Mikel argazkilaria da, eta bere lanari esker nolabait lortzen dute identifikatzea Laidak ibaian atera zuen pertsona, eta horri esker lortzen dute beste desagertutako pertsona honen identitatea aurkitzea. Inguruko pertsonak gehienak ez daki hontaz. Nik adidez, Faisaien Irla eta hemen muga hontan gertatzen zena, nik enekin pelikula hasi arte. Enekien, bazeuela lur eremu txiki bat, Euskal Herriko mugan, Bidasoa ibaiaren erdian, Faisanen Irla izenekoa, eta hori munduko kondominio hori txikiena zala, 6 hilabetetan estatu frantsesaren aginpean dagoelako, eta gainontzeko 6 hilabetetan estatu espainolaren aginpean. Eta ikusten duzu lekua, eta ez duzu lertzen. Eta hor da giltza kriston zeremonia egiten da, aginte trukea dagoenetan, eta egiten dute agintearen traspasua. Comparte con Francia la soberanía de esta isla, la isla de los Faisanes. Rodajea egiten genuen bitartean, konturatu ginen estatu frantsesak pertsona asko ilegalki kanporatzen zituela bere herrialdetik. Azkenean Frantzian jendea harrapatzen zuela, furgoneta batean sartu eta mugaren beste aldean uzten zituela. Hau erabat ilegala da eta oso zaila da sinisteko, baina gu testigu izan ginen rodajean egiten zutela eta egunean ikusi izan genituen 6 edo 7 pertsona ilegalki Frantziatik nola kanporatzen zituzten. Eta horregatik sartu nahi izan genuen pelikulan. Aitak esan zen, familiko biok egin ditula, gurutzatu nahian, eta 2 urte ontziala saiatu nahian, egun baten suerte izan zuten eta pasantzian. Baina, klaro, jendea 2 urte edo gehiago edo gutxiago, baina, Bidasoko ibaia edo zubi hori, distantzia motz horrek markatzen duen hori, oso fuertea da. Eta nik uste, olako gaiak kontatzea beharrezkoa diala. Guretzako, mugaren inguruan hitz egin nahi genuenez, ere da absurdoaren metafora bat, ez? Nola izan liteke, irla txiki bat, nun ez den inor bizi, ez daude ez da faisaiak, bi estatuk partekatzea. Pelikula honekin lortu nahi dudana da jakin-mina sortzea publikoarengan. Pelikula hau dago azken finean benetako istorio batean oinarrituta eta jende askok ez du historia hau ezagutzen. Gai nagusia dira identitatea, justizia, duintasuna eta nola jartzen garen gu munduaren aurrean. Pertsona bat gutxi iruditzen zaizu? Eta xerrekin lan egitea da, kiston goza da. Kan lasitasun horrek asko transmititzeizu, informazio bat edo tik bat eman behar behar maizu hitz egokiak erabiltzitu beti, lasitasunetikan, eta esperientzia jakiztona. Onduan beste aktore danekin lan egitea, Ibrahima, Jone, Itziarroekin, izan da, niretzako bizitzeko esperientzik onena, eta espero dut aprobetxago izana. Ez dakitza espektatiba neukan, baina dena gainditu ditu. Zanbu eta Asier izan dira klabeak niretzat. Hiruon artean oso lan talde polita dugu, eta oso lagun arte polit bate bai. Eta nik uste eta Asierrek horrekin jokatu dela hasieratik. Latik aurrera lana ia bakarrik egiten da. Asierrekin lan egitea izan da, erreza, plazerra, oso gustagarria, gizon lasaia da,
usten dizu askatasuna handia, zuzentzen zaitu, baina alboetatik, esango nuke. Joan apurtxo bat, orain egin apurtxo bat. Ematen dizu askatasuna handia. Niretzako luzemetrai bat egitea nik uste jauzi naturala dela, laburmetrai asko egin ondoren eta telesail bat egin ondoren banuen gogoa pelikula bat egiteko eta pelikulak egiten jarraitu nahi dugu. Andoni eta biok 20 urte daramazkigu elkarrekin lanean. Hasieratik sortu zitzaigun beharra kontatzeko Bidasoa ibaiak edo Bidasoako mugak gaur egun jasotzen duen emergentzia migratorioa. Eta gero hasi ginen pentsatzen nola kontatu genezaken istorio hau eta aurkitu genuen thrillerra zela modurik interesgarriena istorio hau kontatzeko. Goiz baten, banita laida gaude pasian, eta Bidasoako ibaian ikusten ditu bi pertsona, bi etorkin, ibaia gurutzatu nahian. Laidak ez pentsatu gabe gauzak kendu eta ibaira saltu diteu. Nik ez dakit zergatik, baina hor txekatzen ez blokauta. Laida zuzenean botatzen da uretara, haietako pertsona bat salbatzea lortzen du, eta beste pertsona desagertu egiten da. Sambuk ez du erreakzionatzen, orduan honek sortzen du Laidarengan mina handia eta decepzio handia. Eta hortikan horrea azten da bien arteko borroka hori, zergatia ez zara bota. Altzen nuen beste salbatu, ni alditzan ito eta ez dizu zerrein. Kontua da, gertaera honek Laida asko markatzen duela eta hasten da desagertu den pertsona honen identitatearen bila. Errealitate honekin aurkitzen denean, krisi migratorio honekin eta zehazkin asimek daukan arazoarekin dela muga gainditu nahi duela, berak ez du ikusten modua bertan ez involukratzeko eta konprometitzeko. Berarentzako ez dago beste aukerarik, ez? Lana alde batera uzten du, Samurekin daukan harremana ere deskuidatzen du, eta bere lehentasuna bilakatzen da pertsona hau bilatzea. Orduan harrera sarera jotzen du, eta bertan Taniarekin aurkitzen da. Mundua egun batetik bestera konpondu nahi baduzu, eta kontzientzia lasai joeratu, sorte hon. Laida, Taniaren ikaslea izandakoa da, ez oso ikasle fina, momentu batean aurpegiratzen dio. Baina uste du sakonean ilusio handia egiten diola ikusteak zelan hurbiltzen den alkartera, alkartera ardura horrekin, ezta? Eta bueno, eramaten du drama guztia bestelako kuajo batekin. Hau agian zerbait ilusoa bezala interpretatu daiteke, pixkat buru harina, baina, bueno, gero ikusten da betetzen dituela, ez? Bere helburu horiek eta lortzen duela bere nahia. Pertsona bat ito da, Sambu. Akit baina zine duzunik egitea. Azkenean hitz egin nahi genuen lurraren inguruan. Ea lurra norena den. Ea eskubide berdina ditugun guk hemen jaio garelako edo Afrikar batek. Zergatik izan behar du pertsona batek ilegal herrialde batean.